Ba, esan bezala, saio hau, zaren zehar irureunta hogeita mazortzi hau, nahiko arraro egiten ari dugu, kasunetan bakoitza bere etxetik, bueno, ni nire etxetik konkretuki eta ikusten duzue, ikusiko duzue ere irudietan gure kolaboratzaileak bakoitza bere leku propiotik konektatzen ari dela. Kasu honetan Borja Arbosa dago bere lantokian. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Ba, hor ikusten dugu bere kontuegaz. Bueno, kasu honetan teknologiari buruzko berriak karriko dizkizugu, baina izango dira bakarrik teknologikoak. Bide jokoi buruz gero itxarengo dugu gaizkarekin. Zer daukagu aste honetan? Zerekin hasi dezakegu? Ba, zeuk esan duzun bezala, Inigo, aste honetan edo bi aste hauetan teknologia atalean bideojokoak izan direla gai nagusi eta horregatik ba izango dugu atal hori gaizkarekin komentatzeko zeintzuk izan dira berriak arlo horretan, eta hori ja alde batera utzita, ba beste protagonista importante bat izan dugu dela Apple. Bere konferentzia famatu hau WWDC-en aurkeztu dituzten produktuak, ez batez ere produktuak, baizik eta sistema operatiboko nagusiak iOS edo iPadosen urrengo belaunaldiak. Azken egunetan ospatu da haiek deitzen dutena WWDC, hau da haien garatzaileen konferentzia. Aurten gauzatxo batzuk egin dira presentzialki Apple-eko egoitzan, baina ez dira guztiak izan, eta ekitaldiaren hasierako aurkezpena beste kasuetan bezala grabatuta izan da. Jendea zegoen hor Apple-eko egoitzan bideoa ikusten, baina bideo bat ikusten ari zuten, ez zen ezer zuzenean gertatu. Eta bueno, normalean aurkezpen hauetan aurkezten dituzte sistema operatiboak. Hau da, urrengo produktuek izango dituzten software ezaugarriak. Gero hardware ezaugarriak eta hardware horrekin lotuta dauden ezaugarriak irailean jakingo ditugu, iPhone berria eta bar aurkezten denean. Zeintzuk izan dira aurkeztu direnak, Borja? Ba, ez bat, ez bi, ez hiru, hainbat sistema operatibo berri ikusi ditugu, edo dakizkigunak, baina beren belaunaldi berriak, eta hasteko iOS 16, iPhone-erako azken sistema operatibo bertsio hau, pertsonalizazioan jartzen du arreta, eta zentsu horretan Androiden handiagoa du. Jakinarazpenetan, adibidez, baita ere hobekuntza jasotzen ditu, konzentrazio modu hobetu bat, iMessage baita ere aldaketak izan ditu, nagusiki. iPhone Androidera atzeman egin du? Egin nahi du? Bueno, egia esan da, nik ikusi nituen irudiak arraroak ziren, ez zuten iOS kutsu hori erakusten. Osea, nire pentsamendu zen, hau ez da iPhoneko sistema operatiboa, ez dut ulertzen zaiten ari duen Apple. Orduan, pertsonalizaziora pertsonalizazioan sakontzen badute, normala da sistema operatiboaren itxura nahiko aldatzea. Egia da, ezaugarri berri sakon asko ez dituztela aurkeztu iOS 16 horretan. Ba bueno, erronda jarraitzen iPadOS 16, Apple-ek azkenean iPadOS-ekin aurrera pauso bat ematea erabaki du, iPadaren sistema operatiboa macOS handiagoa izan dezan. Bai. Berrikutzen artean, ba multitasktarea berri bat eta aplikazioen leioak birdimensionatzeko aukera nabarmentzen dira, adibidez, produktibitatean hor lupa jarrita. Duela, pues ez dakit, amabost urte iPad, lehenengo iPada aurkeztu zenean pentsatzen zela iPad bat izango zela Mac ukigarri bat, baina azkenik hau izaten ari da ildoa, ezta? iPad bat aurkeztu dute ordenagailuko prozesagailu batekin, M1
prozesagailu horrekin, ordun iPad eta macOS, iPadOS eta macOS bateratzea logikoena izango da, eta badirudi hildo horretatik dihoaztela. Vale, ba, jarraitzen dugu erronda, zer gehiago aurkeztu dute? WatchOS 9, Apple Watchen sistema operatibo bertzionen ardatza entrenamendu eta osasun funtzioak, ba, hobetzea. Hala ere, pertsonalizazioa ez da alde batera. Utzi Watch Face berrien ilargiaren egutegitik hasi eta egunaren orduaren arabera aldatzen den ondo bateraino hartzen dute. Kasu honetan, erlojua badaukazu inigo? Bai, ni badukat, hau da bigarrena, uste dutela bigarren bertsoa, series B. Claro, erloju honi ze gehiago jarri aldiozu, hau da, behin deiak egiteko almena daukan, osasun metrika basikoak ja badauzka, incluso elektrokardiogramak egiteko aukera, ze gehiago jarri aldiozu, ba, entrenamenduko ezaugarri gehiago, kirolera bideratutako ezaugarri gehiago, eta pertsonalizazioa, gero erlojuak berak dauzkan beste ezaugarriak beste aplikazioetatik datoste. Orduan, ba bueno, ni egia esan da erlojua erabiltzen dut nagusiki deiak ikusteko, hau da, jakiteko non, noiz deitzen ari nauten, eta mezuak ikusteko, eta ja sta. Bueno, eta bueno, ja ez dut neurtzen nire lo denbora eta hori, ja ez dut neurtzen. Orduan horretarako. Ba, gutxi bera, nik ez naiz txarra izango, baina nik egiten ditudan gauza berdinak kriatura honekin, Mi Band arekin. Ja, baina Mi Band hori izan da. Ez da imprezisua. Agian, ez? Ba hori, eske mi Band hori neukanean arazo asko izan nituen konexioa mantentzeko eta bar, eta hau basikoki beti konektatuta dago eta beti konektatzen da eta ez du arazorik ematen. Horregatik ni gaur egun erabiltzen ditut Apple produktuak. Hori da kontua. En ba, fin, beste alde batera pasatuz, beste funtzionalitate kurioso bat badatoz, Passkeys deitzen da, pasahitzik gabeko etorkizuna ikusten duena, eta Metal 3 Mac jolas plataforma bihurtu nahi duena, baita ere iPhone bideokamara gisa erabiltzeko aukera ere agertzen da. Hau da, zure ordenagailuaren webcam hau ez ona ez ba zaizu iruditzen, ba justu zuek zuk zeuk egin alduzu froga, kasu honetan ordenagailu hau MacBook Air bat delako, eta zuretzako kamera ez bada hainbeste, jar dezakezu on hemen pum gainean zure iPhonea alderantziz, eta zure iPhonearen kamerarekin konektatuta zure ordenagailura, horrela mantendu dezakezu bideokonferentzia bat. Gauza nahiko kuriosoa, eh? Bueno, bai, egia da Mac portatiletan orokorrean ez dutela esfortzu handirik egin bideokamara oso onak jartzeko. Uste dut gaur egun kamara berenak direla Full HD, uste dut. Orduan, zentzua dauka zure iPhonea erabiltzea webcam bezala, edo, bueno, zaugarri hori behintzat eskuragarri izatea. Passkeys hau zer da konkretuki aipatu duzuna? Bueno, Passkeys da sistema bat zure pasahitz guztiak leku berbera batekin kudeatzeko, eta bestelako segurtasun sistemak erabiliz. Kasu honetan, ba, iPhone edo Apple erabiltzen dituen segurtasun sistema basikoak. Hau da, zure atzamarraren neurria edo zure Face ID, zure aurpegia. Hau da, ja pasahitzak gehiago ez erabiltzea, eta Apple gainera ez dago bakarrik proiektu honetan, baizik eta Google ere baita ere aipatu du bere sistema, segurtasun sistemak aldatu nahi dituela, eta pasahitzak ja alde batera utzi eta modu zentralizatu batean zu edozein lekutan zure identifikazio sistema edo segurtasun sistema pasahitza ez izatea. Orduan, kontua azkenean da
azken urteetan iOSen egin dutena zabaltzea eta baita ere beste sistemetara eramatea, baita akontuak zorra astean edo horrelako zerbait, ez? Uhum, bai, konkretuki, ba, Apple Fido aliantzarekin egonda Google eta Microsoft barne, paskiz, ba, Apple ez diren gailuetan funtzionalitatea ahalbidetzeko. Eta, esan dugun bezala, Googleen arabera sistema hau 2022 eta 2023 bitartean egongo litzateke prest. Ba, bueno, hori baita ere interesgarria segurtasuna areagotzeko. Baina, horiek ez dira Apple dauzkan sistema operatibo bakarrak, baita ere ordenagailuetarako, bueno, barkatu, autoetarako erdi sistema operatibo bat daukate, CarPlay. Bai, Apple CarPlay, Applek ez dio Android autori bakarrik aurre egin nahi, gure autoarekin interfaz berria elkarrera ginean aritzeko modua ere eraldatu nahi du. Cupertinokoen asmoa da, bere proposamenak ibilgailuaren erregai mailak ikustea albidetzea, bai eta zein martxatan goazen, ibilgailuaren kilometroak, temperatura, eta barere, noski hori egiteko fabrikatzaileekin aurrera pauso bat gehiago eman beharko du. Ja ez da bakarrik zure telefonoarekin deiak edo mezuak, baizik eta zure telefonoaren, barkatu, zure kotxearen sistema guztia kudeatzea. Bueno, kudeatzea baino, behintzat informazioa jasotzea. Eta autoaren ordenagailua eta CarPlay interakzio hori, komunikazio hori izatea. Hardwarearen arloan zerbait aurkeztu zuten? Bai, baita ere daukagu hardwareen arloak Apple M2, funtzean software ekitaldi bat da hau WWDC, baina konpainiak bere txipen belaunaldi berria ere aurkeztu du, potentzian eta eraginkortasunean, arreta jarriz, M2ak 118 eta 125 arteko gehiagoko errendimendua agintzen du CPU-an eta GPU-an urren zurren M1ekin alderatzean. Baita ere, izan dugu Apple-en MacBook Air 2022 belaunaldia, txip berri hauen eskutik ordenagailu bat datorkio, Apple-en ordenagailu berriak diseinua, M2 bihotza eta MagSafe konektorea estreinatu ditu. 11 mm lodiera du eta 1.3 kilogramo baino gutxiago pisatzen du. MacBook Air honetan, integratutako M2 txiparen bertsioak, CPU 8-8 markatu nukleo ditu. Eta baita ere izan dugu Apple MacBook Pro 2022ko belaunaldia, Appleren sarrerako ordenagailu profesionala ere, bai, M2 barkatu txipa jasotzen du, aurreko M1 bertsioa baino, 150 azkarragoa dela dioenez. Memoria beteratuko 24 GB eta SSD-en 2 TB onartzen ditu, gainera bateriaren 20 orduko iraupena ere agintzen du, eta diseinu mailan ez du izango aldaketarekin. Eta ja, bukatzeko, azkenengo gauza kuriosoa aurkeztu dena WWDC honetan. Espainian Apple... ez duguna ikusiko? Ez, Apple Pay Later. Berrikuntzen artean, Apple finantza munduan gehiago burgitzen ari da, hau da, Apple Pay Later kofidiz bat bihurtuko da. Zerbait, alderatzeko. Zerbitzuaren helburua da Apple Payrekin ordaintzen duzun guztia, 4 hileko kuotatan ordaindua izatea, interesik gabe eta atzerapenen gatiko komisiorik gabe. Finantzetzea, batez bai, ere. Bai, estatu batuetan Apple bere txartela atera zuenetik, bueno, ikusten ari du nola probetxu, nola atera probetxu baita ere zerbitzuen arlo horri, eta bueno, egia da finantza sistema bat bihurtzea, ba bueno, interesgarri izan leikela. Hau ere, azken hilabetetan PayPal egiten ari du adibidez, hiru kuotatan ordaintzea komisiorik gabe, ba bueno, ez da kontu berria horlako ordainketa digitaletan, ez? Uhum. Ba bueno, Apple-eko aurkezpena, software asko, hardware gutxi, diseinuan ez dute ez erandirik aldatu, demostratu delako azken urteetan gainera, bai MacBook Air eta MacBook Pro diseinu horiek funtzionatzen dutela, orduan ez dute ikutu, eta beste guztia irailean ikusiko dugu iPhone berriarekin batera, eta bueno, aurkeztuko dituzten gailu berriekin batera.
eta ez ditugu Apple-eko domeinuak alde batera utziko urrengo berrian, ez haiek bereziki bueno, paper bat daukatelako urrengo berrian, baizik eta berri honen hirugarren partea direlako. Duela ja hilabete batzuk komentatzen dugula Europako Komisioak martxan jarri nahi duela kargagailu unibertsal bat USB-C bidez. Kargagailu hori azkenik onartu da eta 2024an jarriko da martxan Europar batasun guztian. Claro, horrek ze esan nahi du, Borja? Horrek esan nahi du erresuma batuan ez dela horrela izango, baina kontuz, ze erresuma batuan? Zeren gu dakigun erresuma batuan da daude gaur. Ingalaterra, Eskozia, Gales eta Ipar Irlanda. Bai. Vale. Ba, Brexit akordioa dela eta erresuma batua orokorrean dauka askatasuna Europako legeak ja ez estatzeko, hau da, ez ditu bete beharrezko obligazioa, vale? Bai. Baina nahiko gauza bitxia da Brexit akordioa dela eta Ipar Irlanda ez du hori egingo, hau da, Ipar Irlanda bai jarraituko du Europako araudi hau. Vale, suposatzen dut hori izango delako Brexitaren akordioan importazioi buruz dagoen klausula bat dela eta ez. Bai. Ba bueno, curioso izango da, o sea, claro, beste enpresa guztiek nahiko argi daukate, hau da, beste kasuetan mugikorretan orokorrean USB-C erabiltzen da eta ya está, baina ikusiko dugu zein izango den konkretuki Apple-en bidea. Bi smartphone egingo dituzte, bata Europarako eta bestea beste herrialdentzako, konektorez berdinekin, USB-C hartuko dute guztirako. Galdera da, galdera zen ni pentsatzen nuena. Apple egingo du smartphone bat Europarako eta beste bat beste mundurako? Hau da, non saltzen du Apple? Apple ni dakidanez saltzen du mundu osoan zehar, bueno, leku batzutan beste batutan baino gehiago, baina bai. Amerikako estatu batuetan egingo dute hori, USB-Cera pasatu edo Lightning mantendu. Hori badagakoa, basuk importazioak egin aldituzu produktua hori diseinatuz. Claro, eta Lightning mantentzen badute Europa batasunetik kanpo, erresuma batuan se salduko dute. Lightning bertsioa Amerikako modeloa, bueno, Amerikako. Bueno, a ver, gainera, claro, Amerikako modeloa. Amerikako modeloa. Gainera eske egia ikusten dugu iPhonea edo iPhone bertsio bat, bertsio bakar bat bezala, baina gehia esan da modelo bakoitza hiru edo lau azpi bertsio ezberdin dauzka Amerikan bueno, Amerikan estatu batuetan telefonia sistema bat erabiltzen delako, bueno, bi egia esan da erabiltzen dira, Europan beste bat, herrialde batzutan pekuliaridade batzuk daude, orduan, claro, beste azpi bertsio bat egingo dute, o sea, egingo dute bertsio bat Europa USB-C eta beste bat Europa Lightning, ikusiko dugu, ez? Apple-en kompetentziari buruz hitz egiten eta kasu honetan aldatketak nahi dituen kompetentzia Microsoft dela dirudi. Dirudienez, bueno, presionatu nahi dute disko gogorrak alde batera usteko eta mendik aurrera SSD diskoak izateko ordenagailu guztietan.
Bai, hori zu pizkat gehiago agian azaldu dezakezu ni baino, ni kontatuko dut pizkat berri eta gero agian eztabaida pizkat egin aldugu. Ba, Trend Focus enpresaren txosten baten arabera Microsoftek fabrikatzaileak presionatuko lituzke 2023-urako aurrez eraikitako ekipoetan disko gogorrak behin betiko usteko. Microsoften eskaera hau harri-harri samarra da sistema eragile berriak, hau Windows 11, dituen gutxieneko baldintzak kontuan hartzen baditugu. Biltegiratzerari dagokionez, 64 gigako edo gehiagoko espazioa duen gailu bat baino ez da behar, eta puntu honetan ezer ez digu adierazten disko gogor tradizional batean instalatu ezin dugunik, naiz eta jakina Microsoft datorren urterako eskakizunetan aldaketa erreserbatzen egon liteken. Baiten esan behar dugu Microsoftek ez duela ekipoak fabrikatzen, hau da berak egiten du sistema operatiboa bai, eta beste baten, orokorrean ez ditu fabrikatzen. Eta beste fabrikatzaileen ekipoan orzatzen du sistema operatiboa. Orduan, hau, zergatik, zertarako eta nola? Zergatik, abiadura. Zertarako, abiadura, nola Microsoft beti egin duen bezala, inposizioaz. Hau da, lehenengo kontua da, zein da... SSD dira disko txikiak, ez da? Ez da tamaina kontua. Kontua da, disko gogorrak direla, fizikoki barruan, diska bat eta... aguja bat eramaten dituztenak eta hoiek parte mekanikoak dauzkate datuak irakurri eta idazteko, eta beste partetik SSD diskoak egia da tamainaz txikiagoak direla, baina ez da tamainaren kontua, baizik eta barruan memoria, chip batzuk eramaten dituzte, memoria bezalakoak, eta horiek gordetzen dituztera informazioa, orduan ez dau parte mekanikorik. Zein da SSD-aren abantaia? Abiadura, hau da, SSD geldoena, disko gogor bat, baino lasterragoa da beti. Bueno, korrean, bale, eta diskak berriak badira. Orduan, zer nahi du honekin Microsoft? Bere sistema operatiboan diska gogorraren rendimenduaz pizkat gutxiago arduratu, behartuz aldaketa hori egiten. Orduan, ez dute ikusi behar edo hain erne egon behar nola egiten duen haien sistema operatiboa disko gogorretan, badakitelako SSD diskoetan orokorrean ondo doala. Baina ez dute softwarea aldatzeko beharrik, hau da, beren softwarea jadanik funtzionatzen du disko tradizional, nolabait esan da batean, ez da? Ez dute softwarea aldatzeko beharrik, baina gila da optimizazio kontua dela, eta azken urteetan ikusi da Windows 10 eta Windows 7 zein beste, baina Windows 10 batez ere askoz abiadura handiagoa zeukala SSD gailuetan jarrita disko gogorretan baino. Orduan, claro, saltzen badira ordenagailu berriak disko gogor hoiekin, Microsoft, azkenean egia da ordenagailua ez dela Microsoftekoa, baina Microsoftekoak baita ere bere esperientziari buruz arduratu haien erosleen esperientziari buruz arduratu behar dira. Orduan, ikusi behar... Eta ez da hobeto gomendio bat ematea? Hau da, Microsofte gomendatzen du zure urrengo ordenagailua dugu Windows 11-arekin, erazten duzun ordenagailua izatea... Badakizu zergatik, lehenik eta behin erabiltzaileek ez dakitelako orokorrean zein den gauza bat eta bestearen arteko diferentzia, eta bestetik asko zerrezago delako fabrikanteei esatea, bueno, txikito, mesedes, hau derrigorrezkoa, eta ya está. Horrela ere aldatu dira urteetan zehar ordenagailuak, Microsoft esanez, bueno, hau orain horrela egingo dugu guztiok eta ya está. Orduan, Microsoftentzat zentzua dauka. Gaur egun SSD normalak tera batera arte, hau da, 1000 giga arte, ez dira hain garestiak. Orduan, ordenagailu berriak
defektu SSD-ekin egitea ez da hainbeste esfortzua, osea ez da hain komplikatua. Oso ondo, ba, urrengo berrira pasatu behar gara. Bai. Bueno, ba, berrien atalan minutu gutxi geratzen zaizkigu, beti bezala titulol egingo dugu, baina titulol egin baino lehen gure azken berria izango da enpresek ezingo dutela minutu asko itxaron aldi horretan haien bezeroak izan, legez gainera. Zenbat aldiz gertatu zaigu Inigo bezero atentzio arreta telefonora deitzea eta hor minutuak eta minutuak eta minutuak motea itxaroten norbait pertsona batek gutxienez beste aldean aurkitzeko. Bai. Ba bueno, Espainiako gobernuak horrekin bukatu nahi du eta bezeroentzako arreta zerbitzu legearen aurre proiektua iragarri du eta parlamentuan bozkatu beharko da, onartzeko. Araudi horrek dakartzan berrikutza ugarietako bat, enpresak bezeroi gehienez ere 3 minututan arreta eman behar izatea da. Gainera, erabiltzaileak edozein unetan eska dezake giza operadore baten arreta. Horrela, legeak esartzen duen ordutegian bezeroei arreta emateko prest dauden teleoperadoreen kidego bat izatera behartzen dira konpainiak. Horrek ez du esan nahi, ezin dutenik sistema mekanikorik erabili, baina sistema hori ezingo da erabili 3 minutuko gehieneko epea baino gehiago. Gainera, gora beraren bat gertatuz gero, gehienez ere 2 ordutan erantzun beharko dute. Hau da, sistema mekaniko hori ezin dizu menu batetik eraman 3 minutu baino gehiago, bai. Denboraz. Duela gutxi, anekdota kontatuko dizu, duela gutxi nan txartela berritzeko zitazkatu nuen ez daki zergatik sistema garratzaldeko 7:00 ematen zidan zita bat eta ni pentsatu nuen, hauz dago ondo, osea, nanak arratzaldez ematen dira, bai, Bilbon bai, baina ni esnekien. Orduan, deitu nuen webunean dagoen arreta telefonora uste dut zela 0.60 horrelako zerbait eta be gauza frogatu nituen zita previa DNI hori sistema automatiko batera eramaten zidan zita eskatu, aldatu edo usestatzeko ni ez nuen horrelako irurak zen nire kontua, nire kontua zen kontsulta bat esateko, bueno, nire zitando dago, ez? Vale. Eta beste aukera izan zen, beste froga izan zen pertsona batekin hitz egin nahi dut. Sistemaren erantzuna, badakigu pertsona batekin hitz egin nahi duzula, baina mesedez, esan zeri buruz hitz egin nahi duzun. Zita probea denei eta sistema berdina bideratu zidan pertsonik gabekoa. Orduan, Espainiako gobernuak hau aurrera eramaten badu, mesedez, os aplikaiz el cuento, compañeros. Terita. Ba, terita. Ni bakarrik gauza bat esango dut berri honekin Lokendoko akzioak beherakada handia izango dutela. Hombre, hori argi eta garbi dago. Ba, bueno, berri hau komentatuta, guazen, gure berrien azken berrira, titulol. Titulol. Bueno, titulol Kinder sorpresa bezala den berria da. Ez dut inoiz komentario hau egin titulol bat asterakoan. Arraro, ez? En fin, bueno. Titulol Kinder sorpresa bat bezala da, ni badakit hor dagoen, baina ez dakit zer daukan barruan. Eta zer daukan barruan, bai, badaki titulol egin duena, bueno, bera ez du idatzi, baina bera bai hautatu du. Borja, zer daukagu gaur?
Ba, Forrest Gumpen txokolatezko kutxa hau bezala, titulol gaur ransomware-i buruz hitz egingo du. Badakizute, ransomware da software hori maltzurra, zure ordenagailua enkriptatzen edo blokeatzen duena, eta rekompensa ekonomiko bat eskatzen du, ba, sekuestro bat, zure ordenagailu bat. Bai. Baina, ransomware forma berri bat agertu da, eta forma berri hau goodwill, borondatezko ona izenez baitatu da, eta Cloudset segurtasun enpresak duela gutxi aurkitu du. Ransomware malware mota hau, ba, erabiltzaile dokumentu fitxategia eta haie zifratzen du, bai, eta beren estortzioa da akzio on bat egitea. Ah. Hau da, Robin Hood bezalakoa ez du dirua eskatzen, baizik eta deszifratzeko klabe lortzeko, ba, hiru akzio on egin behar dituzte eta akzioiek grabatu eta bere sare sozialetan publikazioa egin eta beste pertsonei animatu baita ere akzio on bat egitera. Eta behin hori ransomwaren erabiltzailera, sortzailera, bidalita, ja desblokeatzen dizute ordenagailua. Bai. Ostras. Adibidez, jarriko dugu adibidea, biktimek bete behar zuten lehen zeregina pertsonei arropa eta mantak ematea, izatea, pertsona diru gutxi daukaten pertsonak, noski. Geroago, 13 urtetik beherako bost umeri jan eman behar zieten Domino's, KFC edo Pizza Hut batean, eta otorduaren ondoren selfie bat atera behan zuten beraiekin. Eta azkenik biktimek norbaiten ospitaleko faktura ordaindu behar zuten. Oso amerikarra. Eta batuetan hemenez. Claro. Hau da, ospitale bateraino joan behar zuten, bertan zegoen paziente batekin hitz egin eta faktura mediko ordaindu. Bueno, originala ez da jakin nor sortu duen malware hau, ez? Ransomware hau. Ez. Begira. Ba, bueno, originala berria. Ba, oraino ordun berrien atalau, eskerrik asko Borja berri interesgarri hauek kartzeagatik. Eskerrik asko zuri ere Inigo, eta entzule guztioi, ba, urrengo saioan entzungo gara. Jarraituko dugu ordun, segundu gutxitan, Gaizka Carmonarekin, Summer Game Fest buruz hitz egiteko. Y hasta aquí.